Formakuntza honekin hasi horretik itaz zan kanpo itxura batean neska alai esan, baina gero barnetik ez zeuken barnela zaitasun bat, amorruen bizi nintzen, zeitun hori, ni definitzen nintzen demetxakorta. Demetxakorta era barrun errabia bat naukelako, garrantzia handia ematen nion baita jendiek ze esangon, eta ez nuen hainbeste baloratzen nik zein nahi nun, baizik eta jendiek ze esperozun, o gauzek nola inbertzien, o pixket sentido hortan. Eta hori, naizta neska alaie izen itxura batea, barne alaitasun hori ez zupek izaskunek. Txikitatik erakutsi dizkiguen gauza horiei garrantzi ematen niola, adibidez, zer dan ondo eta zer dan gaizki. Gero, irakaslien naiz eta irakaskuntzako formakuntza hortan asko markatze ditugu umiei, ze bidetik jun berderen, o zer dan ondo, o zer da gaizki. Egile da, hau guzti hau ez dela baten lantzen, ez dela ematen, gauzak hobetzen nahi die, pixkanaka, baina oso urruti gaude, nik formakuntza honetan ikisitako oinarri eta balore askokin. Garrantzile emati ez sentitze ben nahi, adibidez, gaur egun dago lankide bat, kompartir, bai, kompartir, baina igual umeak ez du nahi, zerbaitengatik, jarri ume horren, empatia daukagu limite bate arte, eta orduan, leheno, neuk ez nuen empatizatzen igualoin beste, zan olain bertzan, eta ez tezu egune igual da, inin berda. Hori alde batetik, bestalde nire amorru hori ateatzen nun eta geroa konturatzen itzen gaizki indiat, baino ez nitzen gai horri buelta emateko ez barkamen bat eskatzeko o rekonozitzeko beste pertsona ume heldu horri, igual gaizki indet, hankaz hartu dut barkau. Hortan nik uste asko aldadetela eta horrek asko baldintzatzen zila. Nire gurasuk, nire ikasketak datorrela baita, monja eskola baten hasi nintzen, eta horko baloreak oso interiorizauta neuzken, ez era egoki batean, era positibo baten erabili gabe, limitante baten erabilita. Orokorrien nik esatet naizela, oin bai sentitzen naiz alai, ni alaitasunekin esnatzen naiz, askoz eskertu naiz, kostiente naiz, leheno, ez dut ezango ez nitzela empatika, baina benetako empatia da. Leheno zan ikizare empatika eta empatika zinen eta uste zenun zinela, baina ez zenun benetan sentitzen, ez? Gero baita nire burue nahi duna, pentsatzeuna eta ekintza hori erlotzeko erreztasune dauket. Ezin dut esan, magia. Sentitzet hau prozesu badala, bizi estilo bada, oinarri batzuk, zurekin oinarri batzuk eta nola landu gauza horiek ikisi dut, eta hori egunerokotasune mantendu behar da. Ez da, bi hilabetetan egon geha lantzen eta iritsi geha honea eta ondo nago, eta hori askotan hitz egite duen bezala saiotan da prozesu bat eta beti eduki bezu evoluzio bat eta beti eduki berdezu zerbait gehiago eta nonbaitera iristea eta zerbait hobetzeko eta prozesu horieten nahi naiz alaitasunetik, konfiantza gehiagoatik, kontziente naiz momentu askotan leheno atrebiuko ez nitzen gauzak ingo nituzkela, ite itutela eta hori pixkanakare hortare hor ditut nire erronkatxuek, batzuk hain naiz lortzen, eta beste batzuk lortuko ditut. Barne lasaitasun bat sentitzet, zen nire burukin, itetenakin lasai nao. Hola pentsatzet, esate duen bezala, pentsatze deuna, sentiu ite deu eta hortik datozte gure ekintzak. Orduan, itetena dator bat pentsatzetenakin. Ez dioten beste garrantzi ematen, ze zangon ben jendiek eta, nik indet ala sentitzetelako, oso kostiente naiz baita humiltasuna ere asko landu deu, eta egile da, hori da, bestien ikuspuntuek berdintasun batetik ikustea iritsi naiz. Leheno, askotan ez bat deu, inguruek astean kritikatzen da, erreza da hor murgiltzie eta jutie bide hortatik, oin kostiente naiz, bere arrazoiek egikoitu olako izeteko, ez da ez obio esxarro, hitzede ez obio esxarro oin asko erabiltzeta dibidez. Ni petzatzet, lehen kostiente izen berda, muga bat daukezula hor eta zerbaitengatik zaudela hola. Orduan, bien kontzientzi hori hartu dezunin pausu ematie eta ekintzeta pasatzia. Ez gelditzie, badakit olaku naizela, hori, nik ez da denun, olakuen naiz eta
horrekin, ez, igual eskolan, eskeni olakuen naiz, debe txakortan naiz eta salta itet, ez. Animatzeko ekintzara pasatzea. Ez da ez du zertan jakin beharrik nola aldau, baino hortako laguntza eskatzie, bilatzie, momentua gaur dala. Gaurko eguna bizi behar dala. Zenbat eta gehiago luzau, denbora gehiago galtzen naizea, bizile galtzen naizea, gauz polit asko birien gelditzeie, eta hasi behar dela, ze bihar igual berandu da.